krisi klimatiko honetan da, behar bada ondetik jore bat nolaitek lurreari lotzeko gogo auki dezakeen belaunaldi berriak egon daitezke? Baserriari lotuta egon gabe, esan nahi dute, baserritarren seme-alaba izan gabe, ez dakit, alde hortatik ere etorri daiteke nolabait bidea? Bai, baina behar badak Gipuzkoako baldintzetan zaila da, ze hemen lurrak beak du balore handia eta orduan, negozioak balore txiki dute eta lurrek handia, ez? Orduan, nik uste bai egon lehikela aukera bat hortik. Eta krisi klimatikoa zaigea, baina krisi klimatikoa ez da urtebeteko gauza. Askotan igual gehitxo usten dute bildurtzen degula jendea, ze hemen ebi egiten nahi daun hauetan, eta aurten sagarruzta izugarria dator, eta gu beste erronka batzu baitugu, adioz, bai aigea planteatzen, erregailua jartzea, orain arte jartzen zianak, ze behar dugu, baina nik uste dut berriz ere inziditu behar duela errentagarritasunean. Baserriko lanak errentagarriak balin badia, erakargarriak izan lehizke, baina errentagarri ez dienean. 18 ordu lan edo 14 ordu lan inberdeanean, eta ala moduz bizitzeko eta inzertidumbre handi batekin oso komplikatua da. Eta gehatu da zerbait itzalen bat edo, adibidez demagun pilaketa handi horiek, badago jende bat ez dana itzuli, horrelako haurik antzeman dezue? Ez, guk helburu garbi bat daukagu azken urteetan, eta pixa jatorri egituratik eta egianak, sagartoi denboraldiaz gain, produktua beha balorean jartzea nahi dugu, ez? Eta horregia da pandemia garaian izugarrizko lana egin zutela sagarotegiek, eta lan horren zentzu bat gelditu da orain ere. Gure lanak izan behar du lan hori areagotzea eta ez bakarrik ja txotx garaira jendea etortzea larun batetan etortzea baizik eta bodega batea, upategi batea datorrela jakitea eta balorean jartzea produktu hori. Eta aurten uste dut izan dela lehenengo urte normala, azkenengo 3 urte hauetan eta urrungo urtei begira guk helburui jarrita daukagu. Bueno, sagardogiak erronka handia dituzte, ze lehen sektorea zitziten eiga. Ostalaritza negozioa bada, baina baserriari lotutako negozio bada, lurrari oso lotuta, baina eraberean sagardotegi hauek kasu gehienetan etxe bizitza ere bizitokia dira. Bueno, gehien denak esango nuke, ezta? Eguneko 80 bai bintzat. Bai, eta hor hartuko dugu Urnietan Urnietan gaude orain Saroben. Urnietan badaude bi kasu oso ezberdinak direnak. Batean, Altuna sagardotegian nolabait belaunaldi berrien esku, familiko ondorengo belaunaldien esku edo geratu da negozioa edo jarraipena eman diote, eta hori familia guztietan ez da horrela. Gerta daiteke ez egotea, segidarik, baina kasu hortan segida egonda eta hori ona da, ze sektorearentzako oso inportantea da jarraitzea. Baina eraberean daukagu beste sagartegi bat Setienek aurten ez du iriki, itxita dago, eta hori galera oso handia da, ez? Bai, eta behar bada, ez dakit, gizarte bezala hausnarketatik beharko duz, ez da sagardotegiekin bakarrik gertatzen nahi. Sagarotegien kasuan, azkenengo 3 urtetan 6 sagarotegi itxi dira, eta batzuetan erreleboa badago eta gukoi bultzatze dugu, aldaketa generazional hori ematea, baina beste batzutan ez dago, edo ez da eman nahi, ondorengoak hartu nahi ez duelako, aurrekoak eman nahi ez duelako zerbaitegatik, orduan, pentsatu behar da ze zaila da nolako negozio bat ematea gaur egun, ez? Kanpotik ikusi liteke, ostras, behitu zen negozio, baina ira gertatzen, sagarotegiekin, gaina sagarotegiak daukan politia, baina aldi berian gogorra da lan guztiak egin behar direla. Gehienak sagarra daukate, orduan urte guztiko lana daukazu, gero sagardo egiten dute, gero hosteleritza, eta gaur egun errentagarritasun oso bajuko lanetan nahi dira. Orduan, lan asko egin behar dira negozio bat aurre ateatzeko. Hori politia bada, baina erakargarria lan egiteko gaur egungo gizartean ez. Eta gertatzen nahi da, gerota sagarotik gehiago ikusiko ditugula isten. Ez balin badu reakzionatzen. Eta horre reakzionatu behar da berdina izaigu pasatzen sagastiekin, nahiz eta sagasti berriak jartzen nahi diran, profesionalizatzen ari diren, sagasti zahar asko uzten nahi dira. Baserri munduan gertatzen nahi da gauz guztiekin, eta enpresa txiki guztiekin, tabernak diala beste dalako, lan asko eskatzen du errentagarritasuna oso momentu puntualean izateko. Ez dakit, taberna baten kasu jarriko sagardotegien ez aipatzeko, baina askotan joaten zea, igande batean, larun batean, jode, ze ondo lan egiten du. Aste arte arratsalde baten ejunin behar da ikustera ez. Eta, kostientez balin bagea, zailtasun handik daudela, hemengo negozio asko, bai joaz.